Hauxe, Kodroren amaikakoa. Toño Ramirez atean, Arkaitz Perez, Gaztañaga, Inigo Martínez eta Kastainera atzealdean, Errasti, Pardo, Euskarri Lanetan, Alain Izmendi, Ros, Beitia eta Orbegozo puntan. Ordezkoen aulkian utzi ditu Mejo Kodrok, Morgado, Mandaluniz, Txomin Barzina, Jonathan eta Kolinas. Alabesi dagokionez, Montero ATP-an, atzealdean Iban Malon, Ander Alaina, Morcillo eta Moya, Zelaierdian Espartza eta Gutierrez, eskubialdean Casares kokatuko da, Salcedo ezkerraldean Goian, Geni eta Oscar Martínez. Ordezkoen aulkian, Meskita, Oscar Rico, Jito, Indiano eta Montoya. Askotan titular bezala ikusi ditugun, bai Jito, Indiano, Oscar Rico, guzti horiek gaurko honetan aulkian geratu dira. Eta une honetan bertan ari da zelairatzen bigarren B-mailako bigarren multzo honetako liderra. Beraien gasteiztarren zalen aurrean, hauen txalo artean, hortxe helburu argia duen taldea playoffetan sartu eta alba da joanan, noski txapeldun izatea horrek dauzkan abantaiekin. Bai, hauek horren bila dabiltza, ez? Hor goian dauden taldea dira, lidera dira, liderak ligaren lehenengo zati hori bukatu eta gero ez da kasualia izaten, eta iruditzen zait beraiek erakutsi dutena da joko ona, gola egiten duela eta batez ere etxetik kanpo ondo moldatzen talde bat dela, ez? Eta bai, lehenengo postu horren bila, lehenengo postu horrek ematen dituen abantailak igoerako playoff horietan sekulakoa dira eta hori aprobetxatzeniko dute eta orain arte lortzen ari dira, ez? Orain txari da zelairatzen Mejo Kodroren taldea, Sanse, eta Sanse aipatuta, demoraldi polita ari da egiten joanan, 9. postuan da, lehena eman dugu datua, etxean 5 partida irabazi ditu, denak bat eta hutsekoarekin, beraz gola jasotzen badu ez da kapaz Sanse etxean irabazteko. Bai, hori da, hori arazoa da, ez? Hori da pixka bat, lehengokoan lezaman aipatzen genuena, Bilbao Atletikena, ez? Berak ere, gol gutxi egiten zuen, etxean da gola egin da etekin ateratzen da hori gertatu zen lehengokoan ere, ez? Gol bati 3 puntu gitu zizkion, ez? Eta Sanseri hori gertatzen zaio, ez? Gola egiteko bideo horretan arazoa ditu, etxean jokatzen duenean, eta logikoa da, ez? Erantzukizuna berak hartzen duenean arazo handiago ditu, pixka bat atzerago eta lasaiago jokatzen duenean, batez ere etxetik kanpo jende askarra daukanez horrek mina askoz gehiago egiten du, eta kasu honetan etxean gehiago kostatzen zaio. Ez talde askori gertatzen zaio urtengo denboraldian. Eta Joseba Urkiola gure lankidea beti bezala hor da, bi aulkien arte horretan, bigarren B-mailako partida, baina primerako zelaia. Joseba, arratsaldeon. Alaxe da bai, arratsaldeon deizuela, Donostiako eskenatoki bikain honetatik, alaxe da, primerako lehen mailako zelai batean gaude, eta hori nabari da, jendea pikinka gerturatzen ari da, eta Xavier Arestien esan moduan gaurkoan partidu polita, bigarren B-mailako liderra, azaroren 27 partidua galtzeke dagoen liderra, Errealaren aurka. Gasteiztarrek gaurko honetan ez dute arratsalde posa etorri nahi eta garaipen eskuratu nahiko dute, izan ere ez baitaztu behar bihar 90 urte beteko dituela taldeak. Eta bitxikeria bat, nola den futbola eta orokorrean nola den bizitza. Orain 10 urte Erreala beharrezko puntuen bila joan zen Mendizorrotza aldera, orduan krisian baitzen. Alabez berriz bere historiako unerik gloriatxoenak bizitzen ari zen. Ez baita entzi behar urte hartan bertan UEFA txapelketako finala jokatu zuela. Gaur berriz bestelakoak dira kontuak. Halaxe da. Une honetan bertan hasi da partida, Alabese jarri du lehen baloia jokuan. Ander Alainak baloia gora eraman du, gora astindu. Sanse kanpora bota, alboko sakea aipatu dugu. Ilarramendiren baja garrantzitsua dela Sansen, berak ematen baitio zentzua talde honen jokuari, zelaierdian joku antolatuz. Beste aldean bajaren bate ere badago. Igor Cuesta zentrala beti titular bezala ikusten duguna min hartuta dago, kanpoan geratu da. Pardo, zelaierdiko jokalaria ere lesionatuta, lesio larri xamarra gainera joanan belaunean. Azkenean ez da hasieran pentsatzen zutena, baina, ikututa du belauna pare bat hilabete edo
Julio lehene belauna izan zuen, ez dakite belaun berdina den ala ez, arazoak izan zituen, realean, gazte mailan tan zegoenean belauna buskatu zen baita ere, oso ondo rekuperatu zen. Eta bainera arazoa da, ez gaina entrenamentu baten izan da astelenean eta berarentzako atzera pausoa, baina bueno, gustora dago eta aterako da hartu berriro. Lehen erasoa egin du hor Mejo Kodorroren taldeak, ondo iritsi da eskuialdetik Arkaitz Perez. Azkenean Alavesek bere erdiraketa moztea lortu du. Gero kontrasoan irten nahi zuen Miguel Ángel Álvarez Tomeren taldeak. Eta Arkaitz Perezek falta egin du, jokua moztuz, atera du berriro Alavesek. Eskubiz, baloia gora Esparzak ikututa gero galdu egin du Alavesek. Berriz ere etxekoek berreskuratu dute azar egiten duen Kastainerak. Kasarek zuen bere aurrean, Ander Alainak moztu gaizki pasean, berriz ere baloia Sanserentzat. Baloiak berreskuratu du, Gasteiztarrak baloiarekin Casares, kalari txikia, trebea, azkarra. Berarentzat zen pase hori, baina ez da bat erona izan, Iban Malonik baloia zuzenean kanpora bota duelako, albotik aterako du, Mejo Kodorrok zuzentzen duen taldeak. Zalantzak izan ditu nola ipiniko zen, oze zen marraztikin ipiniko zen, jokalaria zelekutan egongo ziren, esan zen atletikan Ilarramendi horrez egon da. Jon Errastien ondoan Javi Rosei jokatzen du, eta Joseba Beitia eta Ruben Pardoren leku hori ere pixka bat berezia. Ruben Pardo zelai erdiko jokalari hon bada, teknikoki gaztea handik eta baloia ondo mogitzen duena, eta erdian jokatzen nahi da hor Begozoren atzetikan, eta Joseba Beitia da esker egala hartzen duena, ez? Eta alain da eskubi galetikan jokatuko duen jokalari. Toño Ramirezek atera du, lehia zelai erdien baloiari gesteko, zenean Sansek eraman du. Beitia erdira egin du, bestaldera eraman nahi zuen, Alavesek moztu, berriz ere baloia Gasteiztarrentzat kontrarasoan, ezkerra eraman dute baloia ondo, zer egiten duen Salcedoren erdirak eta ez da txarra bigarren zutoinera, Casaresek buruz ikutu du, bere lagunari kendu dio erramate aukera. Hor erdiratu duenean ez dakipa esatu zegoen jokoz kanpo. Ez baloia etorri denean, baizik eta erdiratzen duenean, ez? Baloian ematen zuen, baloian aurretikan zegoela, baina jokaldi hona antolatu dute. Erdirak eta kaskarra izan da. Erdirak eta ez errematerako eta ez ezertarako gelditu da. Moiak, baloiak gora zuzenean Toño Ramirezen eskuetara. Lehenengo minutuak dira anoetan. Sanse Kutx, Alavese Kutx, liderra da Alaves. 5 puntuko aldea ateratzen dio une honetan bigarren sailkatuari Eibarri, eta 5garrena, gogoratu playoffean lehenengo laurak sartuko direla, 5garren sailkatua Real Union 10 puntura du, beraz oraindik asko falta da, baina lanak ondo egin ditu orain arte, gauza batzuk aurreratuta ditu Alavesek, playoffetan sartzeko aukera guztiak ditu, gero ikusi behar lehenengo postua lortzen duen edo ez, hor izango du beti Eibar gertu, baina dagoeneko 5 puntuko aldea dago, bada zerbait. Asko dira, Hor puntu bat eta bi partido batean erabaketzen dira, baina eskat abantaila hartzen duenak eta hor goian kokatzen denak ligan abendua pasa eta urtarrila bukatzen ari da, eta horrek esan nahi du taldea ondo dagoela, Eta gaina taldeak ematen du gutxi. Arazoak, lehen komentatu guzan zena, etxean kostatzen zaiola partiak irabaztea. Alabesi ere, alako zerbait gertatzen zaio, etxetik kanpo oso ondo moldatzen dena da, 8 partidu irabazi dutun talde bat etxetik kanpo, horrek... Bi berdin dut abal galdu. Bai, eta iruditzet hori handia dela, Bai. Ordegozok kontrolatu du baloi azkenean kanpora bota dute Gasteiztarrek, hor irudietan Miguel Ángel Álvarez Tomé. Dagoeneko zutik da Alaveseko entrenatzailea, askiratik zutik bestaldean Mejo Kodro. Ez dago geldik egoteko eguraldia, Joseba? Ez, lasaiago dago Mostarreko entrenatzailea, Miguel Ángel Tomé berriz, lehengo leputik burua, urte amaieran urduri utzi genuen Gasteizaldean Lemoren aurkako partiduan, apur bat frustatuta ere bai, 3 eginiko partiduaren ostean, eta gaur ere lehenengo minututik bizi partidua bizitzen.
Sanse jokoa atzetik antolatu nahian, azkenean Inigo Martinezek Toño Ramirez eman dio.